Bueno, hemen txegaz, Ibaiara Maioaz, aurrerako jugadariaz, gaur aurrerak bitxe utzira bazitza Amaika batei, temporadako lehengoko partidun amentxak hau goleadorit, berak adierazpen batzuk etxeko. Bueno, Ibaiara Maio, zeizonen lehen da bizi? Eskerrik asko. Bueno, izan da partidu, kontinuukitz Amaika bat, altza barrixe izan dela, aunque gauzak ez dutzu ipini oso errez, baina, bueno, gero atzalengo minututan, urten eta 3 puntuk etxingatu. Bueno, bai, Amaika batek baki hau zertak hauen, 50 minutura arte ez da bajaten guardixaik eta guk geure armakin, guk geuri etxe marau askora, ezin gara despistata ebili ez Amaika bateaz eta ez beste ekipokin. Amaika bateaz esatetzut, eurat aukela, onduko horrexan bisiri besti, da hasi indiarra motetzez da, gure kontra, da horrek gogoratite, bueno. Ezken baten ondo urten daute pozik. Bueno, lehenengoko partid izan da, esaten da monun, bisak praktikara be katenatxiu, joko defensibu, aunque bebai eukizu ez okazinoik, mutxur eta pistolin bitxartez, aunque da Amaika batek geuren anai bisakin, Paul eta Sabin Garzia puntan eukitxe, bueno, ez da be sortek euki Javi Zagirren porteira beire, da, bueno, utz eta utzea, zamatxe zue lehengoko tiempu. Bai, penixan da, horretxek aukerak faiati ez, baina, bueno, arek, gixo sartzen da etorrik hori golak. Da, bueno, gutzako importantire, hoxe, 0-0 baino gexeak euk utzin mantentzi. Segu, lauta margarren ero biharren minutun bardin sartzeko aukera pagau. Jokalaxak barazo horretagota. Bueno, biharren partid izan da, tonik ipizkate atentzen je, ekipo izak garaipenan bile, por activa y por pasiva, Amaika bat, teniendola eukitzen euren okazinoik, zeraten bonun, Paul eta Sabin Garzian bitxartez eta baitxe beste jugadore baten gatik, aurrerak bebai eukirauz beranak, por ejemplo, bat Andoni Arkotxanak, beran disparu remataten intentaten, da porteritza faia, baina gero atzanengo minututan zeuk urtezu eta lehenengo penaltixe Mikel Badiolan jugada baten eta gero xaneten pase batea atzanengo minututan ja referenda etxezu, 0 golak eta 3 puntuk poltsikure. Bueno, nire bigola, hoxe, launtzeko izan di, zen eizu zati, urrengon beste bat ezartuko da, urrengon neu, bostade penalti xegotat da utzen, bueno, hone hartu bire, ara sartu binilet, posibia zela eta urrengo partidure, bostade bardin junbia zela. Horrengo partidu Zumaiakon kontra, hon etxetik kanpo, Aita Marin, biharren temporade joatzen dago ezagidun preferenten, da gaina horre hemen aurreran ibili dizena berakauz, hor Zumaiakon ibili dizenak, da horra junbirda ilusioaz, gugukin, eta amengu, ostabe, repetitea. Bueno, ilusioi betira ez futbolin, hombre, eukibilitxak ebentzat. Da gero, bueno, ja ben kanpo futbolin zartzen zenin horrezta launik eta angoik eta bestelagoik ez da. Gero kanpun harina ero berandua baina zartzen zenin, Amaiken kontra, zug beti nahi zira bazi, orduan hemen partioka jumire eta, bueno. Bueno, Ibaiara Maio, eskerrik asko eta sorte hon. Bai, hala, horrengo arte.